Bai, hunkigarritasuna eta umorea ere bai, biak planteatzen ditugu oso modu naturalian, ez sortutako esketxekin, egoerekin eta ezer. Beraiek dian bezalakoak agertuz, eta beraiei grabatuz zuzenian. Ez dugu umore bat sortu guk. Euskaldunak horrelakoa gea, jende alaia gera, eta hori agertzen da, ezta? Nahiko gutxi agertu da orain arte, hori, ezta? Sufrimenduaren mesedetan. Eta nik uste dut, ba, txipa pixka bat aldatzeko garaia ailegatu dela eta gu saiatu gara hortan. Eta gero, ba, bizitzaren gertakizuna dira, hunkigarri bihurtzen dutenak. Ondo egindako lanean beraiek sentitzen duten emozioan besarkadak, edo istirpu bat ezildako laguna, ez da? Ez daukate beste epikarik, ez da behar. Nahikoa bada, nahiko indar badu bizitza bera, da bezala.